Agurtzeko modu zuzena, ukondoa erabiliaz da. Zemoz! Agurtzeko modu zuzena, eskua bihotzera eramanaz da. Zemoz! Agurtzeko modu zuzena, distantzia mantenduz eta besoa altxata izango da. Zemoz! Agurtzeko modu zuzena, eskua zabalduta izango da kontaktu fisikorik gabe. Zemoz! Barkatu baina agurtzeko modu hau bidegabeko jabetza kulturala da. Copyrighta ordaindu beharko diozue Star Trek filmeen ekoizlei. Debekatua dago jendea kaletik agurtzea eta kitxo. Hori lehenago esatea bazen dut, Nik pertsona hau ez dut aguantatzen eta konpromesuz agurtu behar nun. Haze pixuak endu diazuen gainetik. Nik berdin, ala por ahí.